Iparraldera goaz orain, urte horren berezi baten berri emateko. Larruneko trenak 80 urte bete ditu eta larun batean festa handia antolatuko dute. Euskal Herriko simbolo bilakatu da azken urte hauetan eta iparraldeko lekurik bisitatuena. Larruneko trenak 80 urte bete ditu, dagoeneko enblema edo ikur bilakatu da dudarik gabe. Gutxi izango dira tren hau ezagutzen ez duten euskaldunak, ezta? Bai, hori da egia da, hainitzek ezagutzen dutela tren hori eta bereziki Larrungo mendia ere. Igotzen dira batzuk trenez eta beste batzuk ere oinez mendi hortarat. Hala ere, egongo da ziur norbait, oraindik Larrungo trena ezagutzen ez duen norbait. Nola esango genioke, zergatik da berezia Larruneko trena? Zer esplikatuko genioke ezagutzen ez duenarentzat, zergatik den berezi? Larrungo tren horrek 35 minutu zigotzen da Larrungo gailurreraino. Gainetik ikusten alda kristoin bista, kostalde guziari buruz eta ere Pirineoetako kadeneritari buruz. Eta bereziki badu teknika berezi bat igotzeko tren horrek, remaileraren teknika. Eta teknika horri esker igotzen aldira malda handiak. Beraz guk bidai hau egingo dugu, 35 minutu inguruko bidaitxo hau, eta goian ikusiko dugu berriro elkar. Beno, Jenofa treneko bidai polita izan dugu, hemen ordea orain lainoa sartu da. Ezin dugu gauz askorek ikusi, baina larun baterako eguraldi hobea emana dago, ezta? Espero bai, denbora hobeago emana da eta espero dejago izanen dela gaur baino bai. Beno, ez dugu gaur zorte ona izan, goian ezin izan dugu bistaz disfrutatu, baina trenaz gozatu dugu izan ere, Jenofa, tren honek badu magia bat, ez? Naiz eta bistaz ez gozatu, trenean bakarrik joateak badu zerbait magikoa, ez? Bai, hori da, egia ederagoa dela bista dugularik, bista ederaz gozatzeko, baina ez delarik bista sobera ere, erraten duzun bezala, da magia bat zerbait pasatzen da, tren hortan izanak, hainbeste denbora duen tren horrek, dena egurrezkoa, soinuak eta egia zerbait magiko pasatzen dela, bai. Larun batean, beraz, trena hartu ahal izango dugu, gora igoko gara, hemen behan ere izango dira animazioak, nola antolatu duzu egitaragoa? Beraz, adibidez hemen berean izanen ditugu tindatzaile batzuk, publikoaren antzinean tindatuko dutena egun guzian, izanen dira bost, orotara. Artistak edo? Artistak, hori da, bai, batzuk hemengoak, batzuk beste lekukoak, baina frantziakoak. Gainean izanen ditugu ere animazio batzuk, beraz izanen da, adibidez, Iñaki Izpitarte sukaldari bat. Hemengoa da, baina beraz badu bero ostatua orain Parisen, eta berak desgustaraziko dizkigu taloak. Izanen duko antzerki talde bat ere handaiatik heldu dena, eginen dituen errepresentazio etiki batzuk publikoarekin. Izanen dugu ere Baionako orkestra hor, izanen dena, piskat musikaz dena animatzeko, eta izanen ditugu ere xori egalkada batzuk, beraz, bost xori egalkada Larrungo gailurretik. Hortxe zita, gonbidapena, natura, artea, kultura, jana, musika, denetik izango da hemen. Saratik, Nerea Olaso, Euskal Herria zuzenean.